Eta adibidez, hor zeliakian barruan badaude, maila desberdinak, ez da? O intolerantziak, o ez guztik, o zu kontatu pixatzatik. Zara zeliakua o etzara zeliakua. Vale. Gero dare hor intolerantziak bai. Baina horrek ez dau esan gura zeliakua zarenik o etzarenik. Horre azkenian o zara o etzara. Eta listo, no? Orduan batzuk intolerantek dianak eta hori, garbi da igual batzuk itzaiola inondo sentitzen, edo ez duela inondo liserik eta honak iten igual irina jaten duen nian. Bai, azkenian intolerantzia dakanak bai, dieta berdina jarritu behar da, gluten barik, baina horrek ez da gura esan zeliako esarenik. Eta zehazki zeliakoa, ze gertatzen zaila gluten horrek, zeiten dio engorputzan barruan? Ba, intestinuetan, beiosidade horrek ondatu iten ditu, orduan nutriente guztiak eta vitamina guztiak ez dau hartzen gorputzak, gero falta itxen dozkunak, horregatik ere gero motel, eta bueno, gero ez bakarrik. Hori, gero bai deriu laike depresio batera, o diabetesa bai, daka faktore asko glutena izatia zeliakua, eta gero horrek zer daraman ondorixoz. Niri adibidez 38 urtekin diagnostika sustien menopausia prekoz. Ja. Bai, horrek arrazorek ikartizu beste arazo batzuk eukitziak, ez da? Hori da, gero beste... Hori da oinarria, baina batzuk gero deribatzeko erabatea bestea. Hori da, batzuk tripako min batzuk, beste batzuk buruko minak, gaizki esa, daka, depresioa, esan dut, gauza pila bat. Eta jendek etxen ulertzeko, badakigu glutena dela, garillak bai daka, nun topa dezakegu glutena garitiz aparte? Bai, badakazu trigo, centeno, cebada, espelta, horrek danak dake glutena. Batzuk gehiago bestea gutxio, baina dana daka, ez da? Hori da. Vale. Eta adibidez, orduan, zerealetan bakarri topatze deu? Edo... Bai, zerealetan. Ez da, frutetan ez da, edo beste... Hori da, barazkietan besta, barazkietan ere ez. Zerealetan. Zerealetan.